Ze lotura izan duzuzuk txikitatik belaguarekin? Orain esate duzu horri esker biziza dela, horrek erakartzen ditu bizitariak. Bai. Baina zure txikitako lotura belaguarekin ez dakit igotzen zineten aste bururo edo... Bai, aste bururo, eta baita ere nik betidanik entzun nuen eta ikusi nitun nola etortzen ziren Euskal Herriko mendizaleak etxera, eta beti pues ama kontatzen zuen, jo, pues ja 50 markadan ja etortzen ziren lehenengo mendizaleak, ez? Eta claro, pues haiek ez zuten inoiz pentsatu, ze hori mendira joaten dira, mendira ba zertarako, ez? Eta amak beti esaten zuen, jo, eta etortzen zen neska bat prakekin, eta mendira egitera. Eta niri esaten zidaten, venga, Paskuala, zu gurekin. Eta baina nola, eta karo, pues nik ez neukan prakarik, ez? Eta igotzen nintzen haiekin mendira, eta haiei esker ama hasi zen mendira joaten. Urteko zure garairik politena, zein da? Ez que zaila da, esatea. Ez que sasoi bakoitzean dauka bere xarma. Adibidez, niri asko gustatzen zait, aterpera dagoen tokitik, jaisten basara, dago eskiltzarra. Eta handik, badago baso bat oso-oso politxa, eta naiz eta udan egon zaitezke bakarrik. Ze jende gutxi ezagutzen duelako hori. Orain markatu dute, zorionez bidea. Zorionez edo zoritxarrez. Ba, bueno, edo zoritxarrez. Bai. Ez, baina nik gomendatzen diete bezeroei, eh? Eta hori da, oza, udaberrian... Dana pago guztiak ia ostoekin eta lore askorekin, oseski, da izugarria, ez? Oso politxa dago, bai. Baina, bueno, udazkenan ere, hori, mila kolore dituzu, ere bai. Eta gero, neguan, han elurrekin. Guk elurrekin ezagutu dugu. Bai. Ez da oso normala, ez? Uda berrian elurrekin ezagutzea. Ez dugu izan elurrik neguan eta bapatean, nahi ba. Idoi, argi gelditu zaigu, kanpotik gatozen ontza solik, ez? Belagua altxorra dela Isaban eta inguruko herrietan bizitza eta ontzate bai. Eskerrik asko, altxorra hori gurekin partekatzeagatik. Bale, mila eskertzuei.